ezker abertzaleak indarkeria matxista kasuen kudeaketarako osatu duen barne protokoloaren aurkezpena izan da. Protokolo hau eta osatu dugun tresna hau ez da kasualidadea, ibilbide baten ondorio da, eta ibilbide horretan ikuste dut bi ardatz ezinbesteko izan direla. Batetik, mugimendu feministak berak egin duen ibilbidea, bai justizia feministaren eta justizia erreparatzaile baten ikuspuntutik, eta bestetik gure bilakaera bera eta gure kontzientzia hartze bat. Horrek eraman gaitu tresna berri bat sortzera, nolabait ere koherentzian eta kolektibitatean oinarritu nahi duen tresna bat, nolabait ere prozesu eraldatzaile eta erreparatzaileak garatzea helburu duena. Protokolo honek egiten duen ekarpena niretzako bada nolabait foko indarkeria matxistan jartzen dula eta ez indarkeria sexistan, ez? Eta hori, oan dela 20 urteko protokolarekin alteratuta, bada aurrera pauso kualitatibo eta oso potente bat, ez? Eta gero usten dute protokolo honek ahalbidetzen dula, aipatu den bezala, protokoloaren irakurrietan bertan formakuntza bat eta baita ere kontzientzia hartze bat, ez? Eta nik uste olako protokoloak eta bar martxan jartzen diren, uste bakigula eta argi daukagula nondik abiatzen diren, zeintzun beharretatik, ez? Azkenean, privilegiatuak ez dian subjetutatik, kasuntan emakumeen aldetik hasten diala, baina uste dut beharrezkoa dela gizon, batez ere cis gizon eta heterosexualak ardurak hartzen hastea. Nik igual hirugako aipatuko nituzke, lehenengoa indarkeria matxista integraltasunean ulertzen duela, eta egunerokotasunean naturalizatu dauden bileretako erasoetatik, kasu larrien eta kasu guztiak barne biltzen dituela eta gainera kontutan hartzen ditu, testu inguruko elementu batzuk, maiztasuna iraupena edo bestelako elementu batzuk eta tartean egon daitezkeen bestelako botere harremanak ere, guzti hori hartu behar da kontutan eta barne biltzen du. Beste ekarpen oso garrantzitsua da ardura kolektiboarena, iruki bat planteatzen da hiru erpinekin, eta erasoa jasan duen pertsona eta erasoa egin duen pertsona zain komunitate bat ere badagoela ulertzen da, komunitate baten baitan ematen da eta zuzean horrela egiten du eta ardura ere kolektiboa izan behar du eta horretarako bitartekoak jartzen dira, egitura bat behar da eta baliabide humano, energetiko eta ekonomikoak hori bermatzen du. Eta azkenekoa eta igual dena barne biltzen duela da paradigma edo filosofia aldaketa planteatzen duela, justizia eredu feminista bateruntz jo nahi duen protokolo da, badakigu daukagun justizia eredu punitiboa eta patriarkala ez digula balio, askotan salaketa judizialek ez dutela ez mina erreparatzen, ez gizarteratze bat bermatzen eta hau beste bide berri bat irekitzeko apostu bat da. Protokolo honek zerbait ematen badu da, nire ustez ibilbide horri bat markatzen duela, norabide bat, eta ez bakarrik norabidea, baizik eta konkretuan ez sartzen dela, ez? Batzutan protokoloetan kasuistika pila bat daude, oso zaila da heltzea, oso zaila da justo konektatzea paperean jartzen duena errealitatearekin, ez? Eta nik uste errealitatera askoz jaitxiago dagoela igual lehen erabiltzen zen protokoloa baino, eta uste dut klabe batzuk ematen dituela. Eta bestela ere, azpimarratuko nuke nolabait, protokolo honek ematen duena dela bi klabe horiek, ez? Lehen aipatu direnak, klabe erreparatzailea eta klabe eraldatzailea. Hau da, kasu isolatu moduan ezin dugula ulertu ematen diren indarkeria matxista kasuak, gu ere horren parte garela, antolakundeak ere horren parte direla eta gizartearen parte garen heinean indarkeria matxistak estrukturalki ere guri ere eragiten digula, ez? Gu batez ere antzeko esperientziak bizi izan ditugu herrigintzan edo herri mugimenduetan eta oso argiki ikusten du protokoloak eta batez ere protokoloak sortzeko prozesuak oso baliagarriak diela gai honen inguruan edo eraso matxisten inguruan kudeaketan aritzeko edo prebentzioan aritzeko gure begiradak
berpentsatzeko, aktualizatzeko, gai batzuen inguruan eztabaidatzeko, ez? Eta murgiltzeko aukera bat diela, ez? Paper utz batetik haratagoko zerbait. Nolabait ere protokoloa bera eraikitzeko prozesua oso garrantzitsua dela, ze prozesu hori bada prebentzio prozesu bat, ez? Nolabait ari gara, ari dira, gai horren inguruan eztabaidatzen pertsona asko eta horrek aukera ematen du, gerora gertatu daitezkeen gauza batzuen aurrerantzen nolako jarrera izan beharko dugun argiago izatea. Protokolo horietan jartzen dena gero aurrera eramateko, guztiz beharrezkoa dela, baliabide, giza baliabideak, dirua, espazioa eta denbora eskaintzea, ez?